Maria, nola heldu dira aurten iriteko bestak? Bueno, pues aurten urtero bezala, bueno, pues alaita ez, gogoakin gaude, lehenbizikoak dire, Baztango lehenbizikoak, eta herritarrak gogotsu hartzen dugu bestak, ilusioz eta hoixen. Bauze berrikuntzarik aurten? Ez, berrikuntza honetzik ez dugu, sorpresen bat edo bertze izango da, baino bertzekola ez. Hemen nahi bat duzu gainontzeko baztandarrak eta animetu hurbiltzera, oraintxe duzu momentu. Bai, baztandar guztiek eta baztandarrak ez direnak ere nahiko nituzke gonbietu iriteko bestetara hurbiltzea, alaitasunez eta gogoakin eta batez ere errespetuz jokatzearriko bestetan. Eta denak ongitorrik izango dira. Erki beda, esken mil eta ongi pastu beste. Bale, esker mil ez behi. Bueno, egunon denei, respetuz eta alaitasunez, beste ederrak pastu. Eta gora Salvatoria.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Josenea Energia da Josenea, Grupo Josenea adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil.
eta bertze enpresa txipi bat ere hor Donosteben, eta bueno, azkenean bien testigo hartuz, pues, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan, Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai, lanean aitzen dira mendian, kesi makinekin eta egurrateatzen eta olakoetan ere, oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta olako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Printzipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak handi guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako, hortan ja moldatzen gaugi.